Oraindik orain rock and rollak badu etorkizunik Euskal Herrian, eta horren adibide bat Aiar taldea dugu. Bermeoko taldeak 8 kantuz osaturiko diskoa argitaratu berri du Gor disketxe nafarraren babesean, eta bertan rock kantu azkar eta azidoak biltzen dira. Deaburuak 1000 aurpegi ditu, eta horietako bat Aiar da. Bermeon sortzen da Aiar taldea 2018 urte inguruan, aurretik beste musika abentura batzuetan ibilitako musikariekin. Aiar taldie sortu zen 2018 akabukeratan, eta zikera baten sortu gendun Zona Zeron bertan momentuen ibili ginen 3 musikarizek, ni, Imanol, eta Xabi, eta gero alkartu zan dazkun bebai, Beñat, eta holan sortu zan azikeran Aiar. Lehenegoko diskue graba eta gero, Xabik taldia itxi zauen, eta Mikel sartu zan beran ordez. Era nagusi baten, erdera zabestuten gendun, eta asuntu zan apurtxu eta Aiar sortutie, euskal talde bat sortuteko asmo horretatik. Horregaitzik sortu zen batezbe. Erdera mundutik, eta beste publiko batentzat abesten gendun batezbe, eta orain Aiarregaz norabide aldatu dugu aspektu horretan. Soinu aldetik Aiar apurbet gogorra da, musika gogorra hoe, eta badauz gitarra joko gehiago, Zona Zeron 3 musikari gara, eta bai, nik uste dut soinu aldetik apur bat gogorra hoe dela. Musikalki rocka lantzen du taldeak. Estilo ezberdinetan mugitzen dira, eta bereziki Eskandinaviako rocka dute eragin nagusi. Hasikeratan estilo desberdinik egon ziren, beti rockan, batzuk lasai hauek, beste batzuk arina hauek, gogorra hauek, eta gitxike kantak euren estilu edo jundi sartzen. Atxerrikuek rock eskandinaviarra edo Lucifer, Helicopters eta lako taldiek, badakoiek eure roloko kantak edo soinue. Gero bakotxak nik uste dut beran influentzizetako zela. Imanoleri asko guztan datxo metala, Gorka eta niri asko guztan rock raikal basko, eta horregaz azkenin Euskal Herrizen jaizoitzen zara, eta hori entzuten zu tabernatan, txosnatan da edo non. Gero hori guztan datxo blues, soul alako estiluen euri askoako flipeten dazteinak da. Ordune gu bakotxak kingo dauz beran influentzi pertsonalak, gero pasana zugarragaz da punto komun bet edo dakune danon artien, hauri topadu, hori soinue lortu du eta horregaitxik da hasi garala gure bidie ikusten eta geure ikuspuntue lan duten eta musikien topaten geure lekue. Uraia bezarritzen aipatu da gure influentzien artien, azkenien talde bada influiruzkune talde kainero bat, rokari beste punto txubete modezona eta hori. Niri lehen aipatu oso eta asko guztaz azten beran momentuen 66er. Eta akordaten nahi, honek taldiek beran momentuen egon ziren, adibidez niri asko guztaz azten Surfing Chaos taldie, Donostikue. Gaur egun, zuk esan zune, Gobernor Segaz, Lier guztatu asko, adibidez, oso talde kaineru da. Eskian Kristo. Euskal Herrizen pentsaten dugule badauzela gerota talde hobi hauek eta potentia hauek. Peni da, ze askotan bertan gelditzuten die ez taipa izkutuen hor, eta ez die deskubri duten. Eta entzulieri bebai, euskal musik entzuten dauen jentiri gustako lekiko dazku esati zabalduteko eta ikusteko ze zabaladak bebai gure musikie. Ze benetan hor gauze oso politxetauz, euskera zeiniekuek. Taldeak Sugarra izeneko diskoa kaleratu zuen 2020 urteko hasieran. Disko horretako 5 kantu eta 3 kantu berriek osatzen dute Gor zigilupean kaleratu den errautsak lana.
lokalin ikusi genduzen bost kanta hobien funtzional aldabenak eta da junginen Sanpen estudizora, 2019ko abenduan, eta junginen bertara hori bost kantagaz, apurbet beren ikuspuntu bai itxitzen asesoretan, ia berak ze soinu topate oskun, eta ia nahi gendun bai hori oso kompaktu, oso kainero sonatie, bai apurbet berak lagundu alizetie bai, gure soinu hobeto defini duten, eta egize da, horre bost kantak, ba hori, generalien ez da bela askorro da kalien, justo konfinamentuen asuntu egaz, eta bai kontzertu oso gitxi lortu genduzen hasikera baten, eduki genduzena program eta kantzelen ziren edo, bueno, luzatuen die fetxa barik, orduen ba oin itxaroten gabiz, eta tarte horretan, ba, ginen kontaktuen gorreko Patxigaz, eta Patxigaz berbetan da hori, esateman, ba, berari bost kantako CD hau gitxi gelditzeakola, oza, labur gelditzeakola, orduen apurue borobiltzeko eta disko borobilaua eta lortzeko ba, beste kanta pare bat edo 3 kanta grabatia. Horregaz helburugaz, ondozkun bebai hori, berari gustatuakola estudizio berdinera jutie, apurbet linealtasun hori mantentzeko kantan artien, apurbet soinu berdine lortzeko, eta horretan junginen, engenduen Sanpegaz berba, ondozkun bale, tarte badeko honetan fetxatan, orduen etorri eta grabako dugu. Apurbet hori izan, gure helburu bai hori izan, disko borobilaua, disko hobi lortzie, eta 8 kanta batera, ba, disko salgarri jau bat, edo en plan, apurbet kanta gehiago bai, edo honok nahi baden taldi ezetu kanta gehiago kitxe edo bai entzuteko, eta horren helburuaz ba, hori lortu dut. Azkenien apurbet nire bai ikusitxe Sabik aurreko grabaketan zerren ban, eta Sanpe bai jakinle ze gia erabili bazen eta ze soinu mota erabili bazen, ba, apurbet disko honetarako saiatu gara mantentzen hori, bai apunto txubet gehiago moten, injar gehiago, ba, azkenien taldiek norabide hori hartuko da belako, eta egizera material oso ezberdin, oza, baju adibidez oso ezberdin erabiltzen da bela Sabik edo nik, bai alanda guzti den ikustot grabaketan ondo enpaste da bela aurrekoagaz. Gaueko argiak mugitzen hau Kaleko usainak txunditzen haute Neuzko argiekin batera Berbizten gara baita gu ere Zulorretan sartu ezkero Zurea izan naiteke Taldearen bi grabaketak Koba Estudiotan burutu dira, Bilbon. Sanpe soinu teknikariaren gidaritzapean jarri dute konfidantza, soinu gogor eta lodi bat lortu nahiean. Ikusi gendun Sanpek ze graba zauen, bebai, horren aurretik, eta ikusi gendun bebai, ba, bueno, disko batzu bebai ze nolako soinua ataten zauen Sanpek, gure estiluen apurtzu bet, eta ni akordaten nahi, adibidez Sanpek graba zauen Highlightsen bigarren disku Zainon oso diskona dela, eta holo soinu potentiakola, kobran baten bat bebai, orduen ba apurtzuet bilatzen gendun holan soinu gogor bat, potoloa, rokan inguruen, eta gero Sanpe bai metalean eta oso sartun egon da, orduen bebai aspektu horretan bebai ba loditasun hori emontxo bebai grabazi nuen, eta horren bila junginen batez be. Sanpegaz grabaketan izedana digitalien egiten da. Osa, nik bai nire baju erabilinean, baju soinu bai, baina gero pluginek eta izedana digitalak erabili deuz, eta plugin ezberdinek nahazten deuz, apurbet honen apurbet eta bestien apurbet, loditxasun gehiago lortzeko eta hori, azkenien zuzenien ba, danan oie ba, analogiko bat. Ez da erreza musika talde berri batentzako bidea egitea, eta zentzu horretan musika lehiaketak aukera onak dira. Bide horretan, taldeak 2020 urteko euskarazko artista onenaren saria lortu du Rockein lehiaketan. Diskue atera zandun, Zugarra, eta esan egon aukera askorik zuzenien joteko. Orduen, beste aukera bat zan, lehiaketara eta bidaltzien. Eta lehiaketara batzutara bota gendun, eta bat Rockein zan. Eta ize jakin barik edo pentsa barik, sari ze erun gendun. Bai, azkenin itzen du lehiaketa dauzen guztizek edo enteraten gari zen danatara bihalduten duze kantak. Normalin izaten diez 3 kanta inguru, da, bueno, suertie probatiarren itzen duz bihaldu eta suerti badauen ondo, eta zeno, ez da posible mesebez. Da, bihaldu zandun, da,
da suertiok egon zan. Bai, etorkizuneri begire bai zuzeneko ataz gain, dekogu rokeinen irabazi gendun sarize, dala single bat grabeti Bilboko El Tigre estudioan, eta bertan grabako dugun singelagaz batera, kontzertu bat eskaintzie, Mat Basaurin izeten zan normalien, baina oin ez dakigu izango da hor, edo salaren baten, igual, esan bien izeleikela Fiberreko lehengo salan, edo lako salaren baten izetie, orduen horreri itxauten gauzu bai. Segundo erdi baten den aldatzen da, zerotik euneraino laster bidean. Ez dago bueltatzerik bide honetan, itzuta ezin bilatu irten bidea. Elektroshock, nire burmuina buruan estanda eginez. Elektroshock, ene bihotza zure bularra astintzen. Elektroshock, barneko zute handi honetan izoztu ezinez. Elektroshock, bai Elektroshock. Errautsak diskorako grabatu duten kantu berrien artean dago Elektroshock abestia. Taldea ondo definitzen duen kantua da, rock zuzena, gitarra beroak eta lelo itsaskorrak. Eta Elektroshock izan zen apurbet, single modure ondo funtzionatzen dauen kanta bat, eta azkenin da geure esentziz dakon kanta bat, bai melodizen jokue, koruetakoz, kanta potenti da, harine, gitarra arreglo pare bat eta solo brutal batako, eta apurbet horregaitxik bai elegiu izan duen single modure. Estudioara zoaz, galdera askogaz, ez dakizu zer pasakoan abestizekaz, askotan oberantza itzen dabe, eta justo beste momentu batzutan txarrerantza. Bai sinestuten, nire kasuen asko sinestuten zagoten abesti honetan, bai galdera horrek beti egoten die. Estudizuen grabagan grendu zen hiru abesti barrizek, eta Elektroshock danok ikusi gendun zeu zer bereziz edakola. Eta esentzi hori manteniten daula, edo, Azkenin hori kanta oso zuzena, estribillo bai pegadizo edo errez gelditzen den estribillo badeko, kanta laburre da, soinu oso kaineroa, tal, da orduen uste den duen norabide ondo enfokete ban kanta bazala. Lehen esan zu, rock eskandinabuen koruek eta koro potente horrek oso normalati ez. Eta azkanin askotan hori bilatzen du bai abestizetan. Eta melodizek bai azken aldizen saiatuten gara ondo landuten. Melodi potentik izatie, nahiko melodikue bai base potentigaz, lodizega rockeroagaz. Hori da purtsue gure intentzinue behintzet, lortutan badogun edo ez beste asunto bata. Diskoaren diseinu lana taldekideen eskutik joan da. Imanolek eta Mikelek osatu dute, Infernua, Aingeruak eta Deabruak ardatzartuta. Aiar izena, euskal mitologiako personaje batetik dator, Zuberoa aldetik Deabruaren izena edo holako zeuser izango zen. Eta idea horregaz, azaleko ilustrazioa sortu nahi. Emoten dago aingeru bat dela, baina fijaitzen bazaran ondo ilustrazioen, Deabruen adarrak dakoz, Deabruen eguek diez, ez diz aingeruen eguek. Idea horregaz jolastu nagoen, gero atxeko partien bai, suge bat, sagar bat eta sugarrak bai, eta infernuen ideagaz edo pekatuen ideagaz, Adan eta Eban kontuen inguruko zerbait izango zen, idea horregaz jolaztia. Kontzeptu guztize hortitu. Bai, apurbet diseinu Imanoletan irartien inge dauen diseinu da. Imanolek Bellas Artes ikesia belez bazkenien berak itzen duz ilustrazioek eta gero bizen artien saiatzen gara montaten, proba ezberdinek eitzen, kolore ezberdinekin eta azkenien taldien esentzize eta taldien irudiz gehien izlaten daben diseinue saiatzen gara hori eitzen. Egize da, bi fedietan apurbet estetika berdine edo esango hildo berdinetik jarraitzu dugule, baina uste dugu bigarren diseinu honetan bai igertzen dela hori inger gehiago dekon diseinu bat, apurbet oin dekogun soinu kaineroa edo rock gogorraua bai islatzen da den disku dela, bai erakargarri zago azkenin ikusten dozunien beti disko gorri batek baltzu batek baino gehiago deitzen dugu, zimaz.
eta apurbet hori saiatu gara islatzen hor. Azken urteetan musikaera berriak sartu dira Euskal Herriko musika panoraman. Roka zarrunoen gauza dela dirudien arren, badira talde gazteak gitarrak astindu nahi dituztenak oraindik orain. Roka beti da hor, eta zeu zer politxe da, eta hain zabala, ni pentsatu dute danan kontra bebai aguantaiko dauela. Eta horren demostrazioe, apurtxu bet gure taldi izen leike, ja gaur egun ez da rockaren garaize, edo modan dauen musika hori ez da, bai hor segiten du. Guk eta beste talde askok, hombre, por supuesto. Euskaragu ez du erungo rockan estandarti inora. Bai, zeu zer politxe da, eta ni pentsate dute horren alde itxi bebai merezi dauela penie. Eta gure atxetik etorko di bebai, talde barrizek, hori argi dakot, hori fijo. Eta roka ekarri modan berriro, rock and rolla, Euskal Herria. Apurbet lehen eukiban ingerra bueltatzi, ikusten da hori talde asko dauzela azken aldizen bebai joten da denak, baina rockak apurbet ingerra galdua dela gehien bat medioen artean, eta igual beste estilo batzuk gailen du izela roketik, da apurbet guzti dakun hori. Rockak eta energi horrek eta zuzeneko hori benetako sentipena bueltatu da. Adrenalina falta hori, somaten dugu. Bai, behintzet musika mainstreamien bai, eta kapurtxu bete hori faltan botaten dugu. Eskaragu esango hauna etorriko garanak esebez esaten, ez esebez emoten, bai, joe, hostia, bueltan badatorren hori, energi eta injar hori. Taldearen hurrengo erronka Errautsak diskoa zuzenen aurkeztea da. Agertokiek dira roka defendatzeko lekurik aproposenak, eta bertan azaldu nahi dute taldearen indarra. Joti, zuzenien joti, argi eta garbi. Osea, ez daku beste prententzin hori. Kauntxe momentuen, jo, eta gentigaz gure musiki disfrute. Guko izen, eure peien eta alrebez, bai. Musiki ez da bakarrik zedin entzuten da zeu zer, osea, zuzenien zabaldu bide eta zuzenien sentidu bide, bai, publikugaz eta, bai, horretarako itzen du. Musikari da, no pentsateot. Musikarizek normalien eskara, zezinoko musikarizek zuzenien joteko musikarizekara. Azkenien guk askotan esango du bai, gure taldi guztu gule, edo konsideraten dugu gule dela zuzeneko talde bat. Asko guztetik gule jolazti bai publikoegaz, jokuek eitxie, jokuek eitxie, isiltasunek, eurekin apurbet dialogo hori, ikusi reakzioa agentienak, da apurbet hori falta moduan da garai honetan, hori holan da. Orain arte bonduz bakarrik 3-4 kontzertu edo, ez duokin oportunidade askorik bez direktuek ondo preparateko, joteko, landuteko direktuek, hobetuteko. Bai. Covid eta kristonak okintzuz, no? Ez da egon oportunidaderik. Bai, bai gauze gogo askogaz joteko lekutan, apurbete ibiltzeko, da direktun dana emoteko. Nik uste hori ala esentziz etaldiena eta desitan gauz.